Pasta honak ez du zertan italiarra izan beharrik, inguruko eta garaiko lehengaiekin egina zituen obradorean egiten den modukoa horren lekuko da. Beraz, hemen Errenterian munduko pastarik onena. Maiara Arretegi, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, zuen esanera da, ametsak beti handiak izan behar direla, ez da? Zituen ere ala da? Bai, pixka handia gelitu zaigu, bai. Mensaken txikitan zehaziko geha, handiak egin zuzenin. Zuzen, bai. Eta nola bi oihartzuar pasta iten, nondi nora? Ja, raro Mateo, bai. Italian izan zate edo? Ke ba? Beti pentsatu dugu, asmatu behar dugu historin bat, Amona Donatella bat genula, eta holako, ez dakago. Bueno, kanpoko kuadro horrek bai ematen du, eman dezake horretarako. Bai, izan da jeke, bai. Bueno, hasi, handitik hasi zineten edo txikitik? Txikitik, etxean, obradore txikikin, hau da, bigarren posua. Bueno, obradoreare ezin zitzaion, deitu, hasi ginen etxean, etxeko sukaldian, proiektu hau etxeko sukaldian hasi zen, utzi ziguten makina txiki bat, hain ikusi zuten 6 kiloko margenakin ibiltzen da, hasi ginen 2 kiloko makina batekin ikasten zegugre ez genekin, eta hortik pixka komerzializatzen hemen herriko kontsumo taldean, eta batez ikasteko, ez? Eta gure argi genuen haundira jo nahi genula horretik, txikitik hasi berda, baina haundira joteko. Eta orduan ja bizkat ikasi genunin, honea ginen, bai. Eta gaur egungo eskaintza, gutxi gora bera, hau da, edo honetatik aparte gehiago ere baduzue? Ez, normalian hemen dakagu, hemen vitrinako guzia da pasta freskua. Hau freskoa da? Hoi da, bai, hau da inberria esango genuke, eta deshidratatu gabia, eta goia, hemen bestia, deshidratatua. Hemen bat falta da, barazki lasaina. Antxe, labian dakago ja, Nekatxiz! Pena da usaia ez dela nabaritzen. Bueno, ni hemen bertan galditxiko naiz hori bukatu arte. Aragian aia, prest dakau. Bale. Egunero iten txugu lasaina pare bat. Bai, ja prest. Ikusi, zelako itxura. Iker, zein zereal erabiltzen duzu pasta iteko? Gehiena erabiltzen dugu gari gogorra, semola gari gogorra dena. Eta gihore bai erabiltzen dugu espelta eta zekalea ere bai. Eta zereal horiekin egiten dugu, normalian, bai. Ingurukoak, ez da? Bai, garile ekartzen dugu Hueskatikan, eta gero espelta eta zekalea bai ekartzen dugula Nafarrotikan, bai, hemendikan. Zein da zuen indargunea, pasta freskoa ala lehorra? Freskoa, gu saiatzen geha aldik eta fresko gehien erabiltzen eta jendiari eskaintzen, ze uste dugu kalidadea handiagoa dela, gutxiago manipulatua dago, azkenin lehorra inberdezu freskoan izango balitz bezala eta gero lehortu, orduan prozeso gehiago daka eta gustatzen zaigu freskoa eskaintzea, ze goxuago gehatzen da eta finago gehatzen da, azkarrago egiten da baita ere, azkarrago egosten da, orduan guri freskoa gustatzen zaigu eskaintzea jende hori. Bezeroak estimatzen du gehien horretaz gain? Bai, freskoa eskaintzen diogunean jendea igual datorrenian de bajo, ez dakit zehartu, no seke, galdetzen diogu jateko, aste hortan jateko den, eta baietz esaten digute, orduan freskoa emateko, eta etortzen dira, eta gero esaten digute, kriston diferentzia daka, eta bai, egia esan badaka bere gauzatxua. Hau freskorako dijoa edo lehorrerako? Hau lehortzeko, bai. Lehortzeko. Hau taillarinagia kurkumarekin, eta hau geho lehortzeko dikoazte. Eta forma aldatzeko hemendik, ez? Bai, hori da. Hemen trefilak aldatzen dira, ditugu forma ezberdinak eta pieza hau aldatzen da, eta ditugu espiralak, kontxitak, fideoak, eta denetik pixkatxo bat, kontuz. Bikain, eta hau gero honen jarraipena sukaldean izaten da, ez? Bai, erakusleioan, baina zuen sukaldean ere bai. Sukaldean momentuz egiten dugun bakarra da lasainak. Bai, lasaina laminak egiten ditugu eta gero lasainak egiten ditugu freskuan.
lamina freskoekin, markatu, eta bai, egina bakarrikan hori egiten dugu. Gero bestela, bai, pasta freskoa mostradore adikoa eta saltzeko bakarrikan. Gero aurreago bai da badakagu pentsatua, hastian 3-4 saltsa egitea eta eskaintzia pasta egina, ja. Bueno, momentuz nahikoa dakagu eta bai. Ni launtza etorri naiz, eh? Pues, nahi zunin. Hartu eta moztu. Fuerte, fuerte, lasai. Beste saiakera da. Oida. Bi? Hortxe, hola xen, bihatzakin heldu, eta hortxe jarri. Perfecto. Nahiara, pasta ona bai, baina gero kozinatzeko garaian badu honek sekretu berezirik. Jakin berda, gu pasta ona itea gauza bada, baina gero kozinatzeko berdu bere. Egia da, pasta artisauak iten dira brontzezko trefiliakin, eta horrek ematen jona da beste testura bat. Izaten du porosidade gehiago pasta horrek, eta orduan gutxigo egosi berda, adibidez pasta lehorra 5 minutukin ina legoke, eta freskoa bikin izaten da. Eta geho porosidade horrekin hobeto ligatzen du saltxekin, eta daka bere zea. Bueno, ligatzen du saltxekin pasta berak edo ohitura badu ez, ura hau iragaztekoan arraskati botatzekoa, hori ez da bota behar, ez da? Hori elixirra da. Batxugu hemen ohitura batzuk ez dianak oso egokiak, ez? Eta azteko, beti iten dugu, igual pasta egosi, igual gehiegi eta utzi hor. Eta ez interesantiena beti da, lehenengo ohitia saltxa bat, eta azkeneko momentuan egosi pasta eta berua da hola, urotzetatik ez da pasa, ezin da. Hoi da, ez da, ja da hola, botatzen du saltxara, eta uro ere interesantia da, ze almidoia hor gelditzen zaio. Orduan geho pastak loditzeko eta, karbonaran adibidez, erabiltzen da uroi, edo, beste dozein saltxantzako, almidoi hori interesantia da loditzeko. Carbonara, beste dozein saltxa, baina zura buruz zein da lagungarririk onena pastuntzako? Baratxuria oli jaun batekin. Zigor, beste lagun bat hemen zuretzako. Oso sano gaude horregatik, Bai, talde egin dezakezue. Bai. Bueno, eta zituen pasta eskuratzeko, bertan hemen errenteria eta horretatik at? Eskualdian, gehien lan egiten dugu eskualdiakin. Hasita, Irundikan Donostirako tarti hortan, Hernaminde dendan batian hola badugu. Gure helburua beti izan du da lokalki lan aitia. Ez bakarrik ekoizpena, sino salmentare lokalki. Bikain. Guk txorienera zituen pasta eramango du eta eskerrik asko guzti guztiak. Zuiri.